zuten ere balbeharko dugu roskia guiko nizateko eta hori. Gero ya kantor zartu danean, ja bukatzen nahi dan seinale, bale? Oso, no! Gordoa, gorria daukagu olatuan. Katbak txiki bat. Aletak emanez, ea ematen dituzten hori egiteko, reders bat, atzeak. Cinco, cuatro, tres, dos, uno... Txanda bukatu da! Azkar parte hartzaileak atera uretatik, tren ez daukagu denborari bestela txapelketari amaiera emateko. Mesedez!